Bueno, gitxi gitxi gelditzen da, hau hasi ez, hau aizke hasi bestein. Laster, ez daki hau nunditatorren, Txapela. Zue baki zuen nunditatorren? Igual isaleike, isaleike rekati zue kaloro, Behatu ondo, Ia! Zema gelditzen da, amar minuto, zemar? Amar minuto gelditzen diz, txupina zuntzako. Gero kale zira jugoa Alameda. Alameda bertzolaxak. Gero herri bazkaxe, marmitxaku. Ez dakarren atxartelai tranquil, esan da esan abil bokadiluk eta bebaraz. Gero euskal kantatak hauz. Txapelan jaurtik eta lehiak eta ia zein famaua. Gero erromesi. Eta sorpresa bebai, ez daki hau ze sorpresaran. Ikusiko ia zer pasaten dan. Laster, laster, behatu, alderdi xeta, ia barean hor txapela, Bang! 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 Desastre, bang! Bang! Bang!